Kaixo, Sergio. Zer moduz? Oso ondo. Oso ondo? Ondo. Prest elkarrizketarako? Bai. Bagoaz, orduan. Oso ondo. Lehenik eta behin, nor da Sergio Tato eta zergatik hautatu du toki hau? Kaixo, eguerdion, Sergio Tato guren naiz, eta Okondo Aurreraren arketagaia naiz, eta 58 urte dauzkat. Abokatu naiz, eta Okondoko alkatea izan naiz. Bueno, aukeratu dut toki hau oso ondo adierazten du Okondo egoera bizitzen ari dela. Nire eskuinaldean, nire ezkerraldean barkatu, Mesoian dago. Mesoia jatoki oso ospetsua izan zen, nire handian, eta referente bat izan zen, bai Okondokoentzat, bai kanpokoentzat. Jende asko etortzen zen, eta orain dela 4 urte itxita dago. Beste aldean, kale nagusia hutsik dago. Hori da gure arazoa. Azken urtetan galdu da, giroa galdu da, soziala giroa, eta gure tokiko merkataritza beherantz joan da. Bikote asko joan dira eta ez dira bueltatuko. Beste arazoa da gure gazteentzat. Ez daukate aukerarik hemen geratzeko. Zailena da beste alderrentzat ez da arazoa. Gure ustez, haiek ez dira onartu gure egoera eta ez dituzte hartu neurriak hau konpontzeko. Okondo Aurreraren programaren barruan zeintzuk dira lanildo nagusiak? Bai, aldaketa hau lortzeko beharrezkoa da elkarterekin lantzea eta herritarren parte hartzea errealitatea izatea. Bestela ez dugu ezer lortuko. Adibidez, elkarterekin ekitaldi asko egin behar ditugu, hitza eman behar diet, eta lokalak eta kulturetxea adibidez, ordutegirik gabe geratu behar da. Gure aurrean joan behar dira elkartek. Participazio ciudadana beharrezkoa da, herritarren parte hartzea beharrezkoa da, aldaketak haiengan etorri behar dira, eta beharrezkoa da haiei hitza ematea. Hori lortzen badugu, beste esparruetan landuko dugu, adibidez, ingurumen arloan, pareketasun aldean, eta PGU lortuko dugu, gazteen arazoekin bizitza etxea lortzeko konponduko dugu. Gaur egunean ez daukate aukerarik eta neurriak hartzen ez badugu joango dira gure herritik. Eraikinak asko egin behar dira, gure ustez beharrezkoa da eguneko zentro bat lortzea, Urizandi bidaia berreskuratzea, eta Bilatxikaren ondoan Enparantza eta Alboan berreskuratzea ere. Polideportiboaren asuntoan esango dut, epea bukatu dela, azken urtetan polideportiboa errealitatea izan behar du, baina ez da egin. Polideportibo bat berri bat onartu nahi badute, beharrezkoa da elkarteekin lan egitea eta jendearekin lan egitea. Eta derrigorrez alderdiekin onartzea. Beste aldetik oso importantea da uraren arazoa konponbide bat ipintzea. Bazegoen akordio bat Laudiotik ura etortzea, baina oraindik ez da egin. Eta esaten dutenez oso lehorra izango da uda. Eta arazo hori behintzat murrizteko beharrezkoa da neurriak hartzea.
Euskararen esparruan zein konpromiso edo zein politika proposatzen ditu Okondo Aurrera? Hori gustatuko litzaiguke Euskara Okondon errealitate bat izatea. Eta tresnak ipiniko ditugu errealitate hori lortzeko. Berbalagun talde aterako dugu eta ikastorarekin, elkarterekin eta komerzioekin landuko dugu. Plan berri bat egin beharko dugu eta gure ahalegin handia izango da Euskararentzat. Eta azkenik, zergatik eman behar dio konfiantza Okondoko herriak Sergio Tatori edo Okondo Aurreraren zerrendari? Beharrezkoa da aldaketa egitea. Aldaketa egiten ez badugu, beherantzuango da herria. Eta gure etorkizuna oso txarra izango da. Konfiantzaz daukagu, konpromisoa daukagu, esperientzia handia daukagu eta responsabilitatea daukagu. Beharrezkoa da aldaketa egitea eta uste dugu posiblea da.